eta Bilbon 3000 tau plaza berri jarriko dituzte irailean Miribilan, Bilbo Zaharrean eta Santutxun. Bizilagunek begionez ikusten duten neurria, baina onartu, osoko bilkuran onartu beharko dute ekainean. Dena dela, proiektuak dagoeneko onespena izan du barruti batzordeetan. Bilbok bere eta osonaldeak ugaritu egingo ditu, 12. gune bat plazaratuko da, bere baitan San Francisco, Miribila edo Bilbo Zaharra auzoak hartuko dituena, eta orotara 3000 erregulaturiko toki berri izango dira hiriburu bizkaitarrean. Azkenan atera beharko dugu txartela danako moduan. Ez, nire ustez ez da positiboa. Guztio dakigu Bilbon olako leku handietan eta hirietan zaila dela aparkatzea. Aldekoa. Ez da ikustatzen kotxerik hiri barruan. Beste gauza bat da, kanpotik gatozen entzako txarto. Inoiz aparkatu behar dugunean inguruan zailtasunak daudela. Hauxe da Miribilako auzoak eskaintzen duen panorama goizero, hainbat auto iritsi egiten dira, bertan aparkatu eta ondoren erdialdera joaten dira, lan egitera, ikastera edo dena delakora. Beraz, auzotarrak zer da lehen esten duena, erosotasunaz aparkatzea edo aparkatzeagatik ordaintzea. Behintzat leku gehiago libre egongo dira. Bai, izan daiteke, baina hala ere ordaindu behar da. Inguru guztietan ota ipintzen dabe eta ez da aparkamentu doainik. Kostatzen da pilo bat aparkatzea, hori egia da. Igual luzaroan izango da onura. Batzuk etortzen dira ona, aparkatzen dute eta gero hemendik mugitzen dira beraien lanetara. Beti dago autopera. Eta partidua dagoenean Bilboarenan gehiago. Inkesta bat egingo balitz eta gizarteari galdetuko balitza ere hobe, ezta? Ohituta bat zaude aspalditik ez ordaintzara, hasieran putada da. Impuesto larregi ordaintzen ditugu ja, da aparkamentu doainik egon biako zian. Komaria da, hori, ordaindu inbar dela, ez dago esterik. Beste gauza batzuk ere eduki beharko genituzkeen kontutan, zenbat kotxe ditugun, bizikleta erabiltzen dugu. Hemen inguruko jendia ez da aberatsa eta hilero ordaintzea ez da ona niretzako. Beste auzokoen jendea ez da etorriko na aparkatzeko orduan, igual alde batetik bai, kotxe gutxiago. Kotxerik gabe, hobeto izango litzateke. Esaten da beste gauzetako bat, tao egongo denez, taoak bere atzean dituen langileak ere inguruan egongo direnez, seguruagoa izango da baita ere, zonaldea. Langilea pasatzen dira bakarrik multa ipintzera. Ikusten badabe lapurketa bat ez da bezaten ezebe. Segurtasun handiagoa, bez. Kontu ekonomikoa. Errekaudatzea horretan, ni printzipioz ez nago ados. Miribilan libre dagoen toki bakarra aurkitu dugu, hauxe erabat desberdina izango da irailetik aurrera tao sistema ezarriko baita eta auzotarren artean momentuz ez dago adostasunik. Bilbotik Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.